Gaur, etorri gara Fiturrera, Fitur azokara, Bel Pozueta diputatua eta nineu, turismoren aldeko apostua egiten dugulako Euskal Herria Bildutik, uste dugulako turismo dela gure ekonomiako oso arlo garrantzitsua gero eta garrantzitsuago. Beraz, guk defendatzen dugun eredua eta gure apostua modelo tradizionaletik guztiz kanpo dago. Ulertuta gure herriaren nortasuna, gure kultura, gure historia ezagutarazteko, beti inguru giroa errespetatzen, herri bakoitzaren modelua eta eredua eta garapena errespetatzen, eta esan bezala beste eredu bat lan baldintza duinetan oinarrituta, eta horretarako gaude gaur hemen. Hitz egin dugu tokiko garapeneko agente batzuekin jakiteko egoera zein den, eta guk uste dugu Nafarroak baditu baldintza ezin hobeagoak turismo jasangarria eta iraunkorra lortzeko. Beraz, zaindu dezagun gure landa eremua, gure biodibertsitatea, eta nik uste dut asko dagoela oraindik egiteko Nafarroko turismoaren alde.